Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu deribagarritasun teoremak. Lehenengo deribagarritasun teorema da Rollen teorema. Eta teorema honek dio: f isa funtzio bat jarraia baldin bada a, b tarte itxian eta deribagarria bada a, b tarte irekian, orduan eta gainera FA baldin bada berdin FB, hau da muturretan funtzioak hartzen dituen balioak berdina baldin badira, orduan existituko da balio bat A eta B tarte ireki horretan, hau da C deitu dioguna, non bere deribatua, funtzioaren deribatua, izango da 0. Hau da, funtzioaren ukitzailea, zuzen ukitzailea C puntuan, bere balioa, bere maldaren balioa izango da 0. Beraz, tangente horizontala izango dugu. Bai? Kasu honetan, gauza bera daukagu A eta B tarte bat, itxian, eta ireki horretan deribagarria baldin bada, eta tarte itxi horretan jarraia baldin bada funtzioa, eta gainera muturretan F-an eta B muturretan funtzioak hartzen dituen balioa berdina baldin badira, orduan gutxienez existituko da balio bat, kasu honetan ditugu 3 balio, C1, C2 eta C3, non ukitzailearen malda puntu horretan, zuzen ukitzaileen malda puntu horietan, 0 izango da, hau da, tangente horizontala izango dugu. Beraz, puntu horretan izango ditugu maksimoak edo minimo erlatiboak. Baita ere daukagu Lagrangeren teorema, edo baita ere bitarteko balioaren edo gehikuntza finituaren teorema. Eta teorema honek esaten du funtzio bat jarraia baldin bada AB tarte itxian eta baita ere deribagarria baldin bada AB tarte irekian, orduan existituko da balio bat A eta B tarte itxian, hor barnean existituko da balio bat gutxienez, non funtzio horren zuzen ukitzailearen malda puntu horretan, C puntu horretan, hau da F prima C, F derivatua C, izango da malda hau, triangelu honen maldaren berdina izango da. Beraz, zuzen ukitzailearen malda izango da triangelu hau honen malda berdina. Hau da, nola kalkulatzen da triangelu honen malda? Ba, A eta B puntuek osatzen dutena, ba, FB ken FA, zati B ken A. Bai, orduan, izango dugu punturen bat, nun maldak berdinak izango dira. Zuzen ukitzailearena eta triangelu honena. Bai? Beraz, paraleloa da A eta B puntuak elkartzen dituen kordarekiko. Bai? Zuzen ukitzailearen malda C puntuan izango da paraleloa A eta B puntuak elkartzen dituen kordarekiko. Eta bukatzeko daukagu Cauchyren teorema. Eta Cauchyren teoremak dio F isa eta G isa bi funtzio baldin baditugu eta jarraiak badira biak AB tarte itxian eta
deribagarriak badira bi funtzioiek ere AB tarte irekian, orduan existituko da punturen bat A eta B tarte itxiaren barruan, non betetzen da berdintza hau. F funtzioaren deribatua C puntuan zati G funtzioaren deribatua C puntuan izango da berdin FB ken FA zati GB ken GA. Edo beste erabatean esan da, F deribatua C bider GB ken GA izango da berdin Gren deribatua C puntuan bider FB ken FA. Bale? Hau da, deribagarritasun teoremei buruz jakin behar dezutena.